Bueno, alde batetik helburu bezala, eta oso errepikako horra ere zuertatzearen, hartutako udal hondaki sistema berriaren inguruko udal erabakiaren berri ematea, horren gaineko informazioa herritarrekin parte hartzea izango dela helburu nagusia, horren inguruko arrazoiak partekatuz, datua partekatuz, eta nolabait erabakia bera sozializatzeko bidea edo espazioa sortu nahi dugu. Eta horrekin batera noski herritarren iritziak eta ekarpena jasotzeko gune hori sortuta. Bai. Orduan batez ere prozesu honen ezagorria izango da udal ordezkaria eta herritarrak gune bateratu batean elkartzea, eta udal informazio horren partekatzearekin batera, herritarrek bai erabakiaren gainean, sistema berriaren gainean dauzkaten zalantza konpartitu, iritziak eta balorazioa konpartitu, eta sistema beraren ezaugarrien gainean dituzten proposamena konpartitu, aztertu eta elkarren artean ikusita bideratu nola egin dezakegun Donibanerako funtzionamendu egokiena, sistemarik egokiena. Bai. Orduan, guztia aurrera eramateko hilabete inguruko prozesu bat antolatu dugu, bi fase, bi erronda nagusitan bereiztuta, eta honetarako Donibane bost gune edo bost sede taldetan banatu dugu. Sede talde hau dira alde batetik Kaskoa, alde zaharra, Meipi auzoa bestetik, gero beste talde propio berezi bat sortu dugu tabernari, jatetxe, merkatari eta elkarte gastronomikoekin, beste bat jubilatuekin eta azkeneko bat landa eremuan edo baserriguneko biztanle herritarrekin. Orduan, bost gune horiek, bost talde horiek izango dira prozesuaren ardatzak, eta esan bezala bi fase izango ditu. Lehenengoa batez ere informazioa partekatu eta iritzia eta zalantza konpartitzeari begirako saioak izango dira. Eta bigarren saioa behin hasierako lan guzti hori, informazio transbase eta partekatze hori egin da, proposamen tekniko zehatzen inguruko lanketarako saioa antolatuko dugu, hau da. Herritarrek gai zehatzen inguruan, sistema berri hau Donibanen nola aplikatu, horren inguruko proposamen zehatzak egiteko eta horien bideragarritasuna aztertzeko. Eta nolabait esan da, gehiago lan bilera bat izango da bigarren errondako, izango dira bigarren errondako saio hori. Orduan, esan bezala, hori estu horri hauetan dauzkazu datak eta guzti hori nola antolatuko dugu, baina izango da 8tik apirilaren 8an lehenengo bilkura, Kaskoan, eta apirilaren 8-12ko lehenengo, aste horretan izango da lehenengo erronda, gero astebeteko tartea utziko dugu, eta bigarren erronda 8tik 23. Hor utziko dugu beste astebeteko tartea sortu diren proposamenak aztertzeko, eta maiatzaren 2an dugu batzar orokor bat, behin proposamen guzti horiek aztertuta, baita ere nolabait herritarrekin konpartitzeko sistemaren funtzionamendu hori nola geratzen den edo nola garatuko den